Peio Larraldek trinketeko buruz buruko txapelketa irabazi du Matio Ospitali 40-29 gailendu ostean. Hirugarren txapela jantzi du. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioa Nazpandarra entzungo dugu eta bestalde Seaskak Erlezainak izeneko kanpaina berria abiarazi du. Seaskak dituen premiei aurre egiteko tartean Erretzen Arberoako ikastola eta Katialin Elizalde kolegio berria eta Sorotan Bele gogoan proiektuak Baionako Harmoniarekin batera asteburuan eskainitako bi kontzertuak ere gaurko saioan asteragoaz. Peio Larralde txapeldun buruz burukoan. 40-29 gailendu zaio Matio Ospitali. Frantziako trinkete txapelketako final handia izan da Azparnen igande untan. Favorito gisa iritsi da Azpandarra, baina txapelketa hontan Ospital sasoi honean izan da. Partida astapenetik izan da Larralde aurretik. Uste buruan kolpeak hartu dituela ez zuela sekulan nire einera etortzen eta beti hartzen dituen 5, 6, 7 tanto aintzinetik berriz eta berriz behar zuen lanain nire gainera etortzeko eta bukaeran 12 edo 11 tantorekin bukatu dut aintzinetik eta lanaren poderioz irabazi dut final hori. Hirugarren txapela Peiorentzat aspalditik itxaroten zuen saria etxean irabazi du gainera. Errateko 10 urte gaitatzen nuela, behintzat nuela lortzen finalean sartzen eta txapelketa horretan nire maila emaiten. Horretan uste dut txapelketa oso borobila indutala. Lehen partidatik jarrizketa guzietan pentsatzen dut nire lehen aurkariari Vicente Bideondo eta gero Peio gixan dut eta Jontzen Pol bat izugazu eta azkenik Matio Ospital. Txapelketa zinez gogorra ukan dut. Lehen partidatik ikusi nuelarik nola atera ziren multzoak ikusi nuen txapelketa zaila ukanen nuela, lehen partidatik barnean izan eta Superprestige lehiaketako final hori burutik jali. Da uste dut partida onak jokatuz, borrokatuz partida guziz, lortu dutala dugarren titulu hori irabazten. Azparneko berria trinketea betea 1000 ikusle inguru. Oren bat eta 10 iraundu partidak. Zorionak, Peio. Palestinaren aldeko mobilizazioa eginda asteburuan Baionan eta Palestin Benja kolektiboaren desegitea, George Ibrahim Abdallah preso atxikitzea eta genozidioarekin segitzea salatu dituzte besteak beste. Egoera okertzen ari dela salatu dute eta elkartasuna mantentzea ezinbestekoa dela gogorarazi dute. Trumpek atera du beraz bere plana Gazaren turistifikazio baterako eta aski ados dute guztiek, beraz. Bereziki mobilizatzeko egoera bat da nahi dugu, pixkat ahangura edo siderazio puntu ontatik urrundu edo gainditu puntu hori eta mobilizatzera deitu nahiko ginuke gaur. Baiona Palestinarekin mugimenduak elkarretaratza eta gero segidaz mintzatuta Palestinarrei sustengua emateko iparraldea Palestinarekin sarearekin egintzen bezalaxe. Baionako Musegol Parkeko berritzen lanak hasi dituzte 6 hektareako leku naturalau bere 4 sarrerekin. Baratze publiko eta espazio ekologikoa, aisigunea eta espazio kulturala baita hirigune berdea ere. Bastion Royal sektoreko lanak urtarrilean hasi dira eta laster pasarela bat ezarriko dute Musegol Parkegunera lotzeko. 2025 amaieratik 2026 urte bitartean bizi kulturala suspertzeko xedez antzoki gune bat egin nahi da eta azkenik aisirako espazioa. Orotara 4 urteren buruan 800.000 euroko lanak izanen dira. Herri Urratsek Erlezain kanpaina abiarazi du Seaskak dituen premia larriei aurre egiteko xedearekin.
Horretarako aurtengo herri urratsen ikurra den erle beltza abia puntu hartuta, erlezainen figura sortu dute. Kanpaina hau sortzen da, ikusten dugu aurten sekulako beharra daudela, herri urratxe bakarrik ezin dituela behar horiei erantzun, naiz eta aportazio ekonomiko handia lortzen hortik, eta nolabait ere, beste bide batzuk jorratzeko beharra ikusten genuen, eta hortik sortzen da kanpaina hau egiteko ideia edo. Erlezaina dira nolabait ere Seaskako komunitateari eta Seaskako kofoiei laguntza emango dioten norbanakoak izatea nahi dugu. Eskatzen duguna da 10 eurotako aportazio bat, hori egiteko aukera internetez dago, erlezaina egiteko aukera internetez dago, alde batetik, gaurtik aurrera herri urratsen webgunean bereziki sortu dugun atalean. Erlezainak trukean horrelako pin bat jasoko du etxean eta dirua bereziki Dona Martirin errezen Arberoa ikastola eta Senperen eraiki den kolegio berrira zuzenduko da, baina baita etorkizun hurbilean eraikiko den liceo profesional berrira ere. Beharrak asetzea, behar batzu dituzte, ez daukate baliabide nahikorik, ez dute jasotzen, dagokiena ez dute jasotzen, beraz Euskal Herrian oso dituta gaude, auzolanaren eta elkartasun mekanismoak martxan jartzen, eta hau elkartasun ekimen bada. Eta bide horretan 5.000 erlezain lortzea dute helburu. Jada lehen 25 aurkeztu badituzte ere, besteak beste, Itziar Ituño, Fermin Muguruza, Kike Amonarriz, Porrotx eta Maialen Arzaiuz. Euskarak aurrera egingo baldin badu eta etorkizuneko gu euskaldunak izango baldin badira, kazetariak esate baterako, derrigorrezkoa da Ipar Euskal Herrian ikastolei laguntza ematea eta erlezain izatea. Denok batera egin behar dugula aurrera eta laguntza behar dugula. Eta sehaska handi honetan zorionez guztiok sartzen garen, bai hegoaldeko, bai iparraldekoak, eta ez dugu penarik eman nahi, ez da hori kontua, ez da errukia ematea, baina guztiok egin behar baldin badugu aurrera, guztion elkarlana beharko dugu, guk ere badugu zer emana, baina guk ere badugu zer hartua. Erlezain kanpainak ez du epe mugarik izango eta helburuak lortu artean jarraituko du. Apur bat berak, agertzeko... Egon naiz bai pentsatzen ni, noizbaitean aldatuko dena. Sorotan bele gogoan kontzertuak egin dira asteburuan Baionan. Laurogeita hamargarren hamarkadan sortutako talde Hondarribiarreko taldeko 4 musikari eta Baionako harmoniako musikariek eskaini dute Baionako ikastolen laguntzaileak elkarteak antolaturik. Bihotzean gordetako kantuak logagelan eta bihotza hunkitzeko moduko uneak ere izan ziren, tartean Mikel Errazkin taldekide ohia omenduz. Belaunaldi ezberdinak Sorotan beleren doinuekin dantzan eta kantuan, lehendabizikoz izan dira asteburu hontan Ipar Euskal Herrian. Arratsalde honetan, Marinelaren zain Atalaia eta Cincinnatiko folk and rolla besteak beste, Logaretoa, Jendez Lepo. Ikusentzuleok Sorotan bele gogoan proiektuarekin amaituko dugu gaurko saioa, bihar arte. Baina